Bueno, kaixo, hementxe gaude berriro prest gaurko bigarren bideo eta honezkio lau grabatu ditugu, Ostras, bueno. A ber, hemen dakat beste kuadrotxo bat, edo, fijatzen baldin mazate aurrekoak baino, punto gehiago da ditut, ez? Ustentzute, eta esan genezake, hemen kasi ja bufanda bat badakagu, Aurre batentzako bufanda behintzat izango litzake. Orduan, hogei bat punto edo la botan itxun, ez? Orduan, bueno, segingo dut itxen, edo ez, zuek pentsazazute, bueno, hemen ditut bat, bi, hiru, lau, eta 5 buelta egin ditut. Baina, bueno, bufanda batek izan ditzazke, esango nizute, 200 buelta edo gehiago ere, gehiago izan ditzazke. Bueno, eta hemen dakat nik nire artila, ikusten duzute, ondo bilduta do. Baina, gertatu daitekena da, artil bakar batekin ezin dugula bufanda osua egin. 2 edo behar ditugula, eta orduan ze gertatuko da, iritsiko da momentu bat nun, hau, bukatu ingo zaigun, bukatzen da, eta, balaletxe, eta bat bukatu zaita, onduan dakat bestia, ados, nola hartuko dut beste aldeko punta. Bueno, orduan ez da ez pasatzen. Bira, guaitzik bilatu jute, etzozten poltsan, beste leku bat egin ditun. Bueno, oso pentsatzazute guain. Ingo dut, hemendikan moztu lasai ez da ezer pasatzen, hau nahi taina zitzen, bueno, moztu dut. Bueno, utziko txut guain guaiziak, hemen poltsan gero guatu arazteko, guatzeko nundozten. Orduan, badakat nik hemen, bukatu intzait ez dakizema buelta eman ditut eta bukatu intzait. Eta guain, beste hau, honea sartu behar dut eta nola egiten dut. Bueno, egila esango zaituztet urtetan hola hartu eta korapilua egiten. Korapilua egin, Jesus ingo aldut korapilua. A ber, beida, guain, hementxe, korapilua, baina ez dut dena. Ez dutzen nun, eta bueno, jazta, hortikan ja, korapilua, nahiz da korapilua bat izan gio hortxe ibiltzen itzan, korapilua hemen atetzen zen, eta gio bat disimulatzen bukatzen nun, eta, behin amak esan zin, mote, a ber, bitu. Eldu bat. Besti honen punta. Besti honen punta gizuten nun jartzen dutenik. Bitu, kuriosua da, meni hola egiten dute. Hola, guan hartzen dute. Eta hola, tensatzen dut pixkatuen. Bueno, orduan, lehenengoa beti bezala hemendikan, hemen dakagu ez, bukatu zaigu, punta hau besteik ez da gelditzen, eta besti hau sartu behar dugu. Bueno, orduan, lehenengoa beti bezala, pasa. Eta bigarren aiteko aurretik indugun bideoa, balioko digu. Ze kasu hontan, ahotik zintzilikatuta dutena ikusten zuten hemen, nikola egiten dute. Sartu, eta lehenengo bilekin pasako txugu. 1, 2, 3, eta 4. Eta hurrengoa ere, bilek batea. Dala, listo. Hauko askatu, besti hau askatu, eta luziakin bakarra segi. Orduan, askar ingo txugu, buelta hauek. Beida, hau segingo nuke, 1, 2, 3, eta 4, ikusten zute, nik hemen zeitzen dut, minon, fijatzen balde mazazte, leno itxenun bezala korapiluaro hemen niongo litzak eta ez da politia gelditzen. Hola, askotaz disimulatuago gelditzen da. Egia da, hemen, eskubialdian, gelditu zaizkigula, bi hauek zintzilik, ez da ezer pasatzen, oik geho, rematatzekuan, disimulatuko juguan, eta hemen, mino behintzat, ez dugu korapiloekin. Hoi da pixkat, gaur erakutsi nahi dizuetena honekin, ez? Artili bat bukatzen zaigunean, bigarrena edo hirugarrena pentsazazute jertxe bat edo txaketa txalekua dena delakoa egiten nahi gala, eta hor erabiltzen txugu, bastante, 5 eta 6 artil batzutan, orduan, poliki borko genuke bat bukatzen denean, bestia horratzian sartu, bikoitza jarri, eta aurrea segi, ez? Hemen ere,
Hola egingo dugu. Lehenengo buelta egin dut, eta guain bueltan do pixka bat sekretua, edo esango genuke. Bueno, ikusten zute, hain azitzen, guatu zatxezte hemen 21 punto bat ditutela, orduan buelta ematen, kosta itzen zait pixka gehiago, ez? Mino bufanda bat edo nahiko bagenu, posoixe. Orduan, guain hemen mantxugo jungo naz, eta aranun, azkeneko irutan, goatu lehenengoa pasaitzen dugu lain gabe, eta hemen dauzkagu bikoitzak dianak. Bikoitz horiek bat bezala heldu. Bestia ere, hemen dakat. Bikoitza, hemen bi daude, bat bezala heldu. Pasa, eta beti bezala in. Bueno, azkenekoa ere bai ingo dut, eta ze gertatuko da? Listo, hemen daude. Hauek, hola, geldituko dira momentu zintzilikan. Gero, bufanda bukatzen dugunean jarriko txugu bere lekuan edo disimulatuko txugu. Minon, guain ja segingo dugu. Aurre atirako dugu, segingo dugu beste buelta atitzen. Ikusten zute, hemen nola don. Eta, fijatzen baldin mazazte, hemen ja oso disimulatu alditzen da. Egia da, buelta ematen baldi jogu, hemen ditugu labia hauek zintzilik. Mino ikusten zute, hemen ez da batean zematen, berri bat sartu dutela, korapilua ingo banu, okerrago izango litzake. Hoixe erakutsi nahi nizuen, bigarren bideontan gaurko bigarrena, nonezkio laugarrena izango genuke, abaraskako web-orrian hor zintzilikatzen dituzuten guzti horietatik hau laugarrena izango litzake. Baina, orain, pentsazazute, aukera diferentiak izango genituzke. Guk nahi duguin bufanda, luze, eta dena naranja, bale? Eta naranja bat bukatzen zaigunean, urrungo naranja sartzeko, badakigu zein berdugun, ez? Baina, nik nahi dut nere bufanda raiatanin. Orduan, 1, 2, 3, 4, 5 eta 6 buelta kolore bateko agintxut, eta guain nahiko nuke, beste 6 buelta edo 2 edo 3 edo 4 edo nik nahi ditzutenak behintzat, minon, beste kolore batekuk. Eta nola ingo litzake hoi? Aurrekoan indugun antzekoa izango litzake. Gorri badakat hemen. Gorri ja eta naranja, ikusten zute, kontraste pixka bat itzen du. Aurrekoa sartu duten bezala, guatzen altzazte punta honekin zein duten abian, hartu dutez, berriz abea. Ta tensatu gola. Orduan, lehenengoa pasa ingabe. Eta bigarrena naranja eta gorrilla batea sartu, eta puntu hain. Eta hirugarrena ere bai, naranja eta gorrilla batea sartu, eta hirugarrena ere bai. Tak! Utziko dugu. Eta hemendik aurrea, sartu duten kolore berriakin bakarren. Kasu honetan gorrilla, zuek igual sartu zute urdina, beltza, arroxa, moria, edo auskalo ze sartu zuten, ez? Ikusten zute, hemendik aurrea gorriakin bakarra itzen dut. Zein dut kolore berri bat sartu dut. Eta hemendikan aurrea nik erabakitzen dut, itzen txuten raia guztiak, zesan, berdinak dian, hau da, 6 bueltakoak dian, edo derrepente itzen dut sartzen duten koloria 2 raia bakarrekoa, 2 buelta bakarrekoa, edo auskal, nik erabakitzen dut, ez? Minon, garrantzitsua da, zuek ikastia nola 2 kolorekin, edo 3, edo 4, edo 5, bakoitzak aukeratzen du, zema kolore sartu ditzazken bufanda batian edo txaketa batian, eta nola sartu berdian, ez? Hau izango litzake, pixka bat gaur erakutsi nahi nizuen teknika edo, ezta? Ikusten dezute, lehenengo buelta eman dut, aurrea seitzen dut, eta laister ikusiko dugu nola lehenengo, beste aurreko bueltako lehenengo 3 puntota horietan sartu dutena, ikusten zute, hemen daude, bilek daude. Ez da ezer pasatzen, nigoen egingo nukena da, sartu, bilek hartu, gorrilla bota,
bilek hartu, gorrilla bota, eta jazta. Eta guain, naranja. Bueno, orduan, ze gertatzen da hemen? Hemen dauzkat. Alde batetik gorrilla, ikusten zute, nola honea joten duen gorrilla, eta naranja bai. Orduan, ze ingo dut? Gorrillakin segi? O berriz naranja sartu? Nik aukerakutuko nuke, nik ja ez dut naranja nahi. Ez da zer pasatzen, plak! Moztu? Eta utzi, eta gorrillakin segita mendi puska batean naranja nahi dutela? Gauza bere ingo nuke. Minon, egin dezakedana da, adibidez, berriro naranja sartu, moztu gabe, edo gorrillakin. Ta nik usten dut kasu hontan egokina izango dela, gorrillakin beste buelta pare bat eman edo, ikusten duzute, segituko dut gorrillakin beste buelta pare bat ematen, eta saiatuko naz, urrengoan alde honta bueltatzen aizenean, saiatuko naz, berriz ere naranja sartzen. Nik usten dut politia gelditu datekela, minio esaten zaituztet, bakoitzak erabakitzen du, zemat buelta sartzen ditun kolore bakoitzekoa. Nei asko gustatzen zaizkitola raiadun jertxiak eta bufandak eta hola, eta seituen hasten az kolore diferentiak sartzen. Ez? Bueno, batzuk nahiago izaten dute, dena kolore batekin edo dena delakoa. Minon, kontuan izan dezazuten, gauza diferente asko indaitezkela, guatu, hau dena, punto bobokin eken nahi gehala, Hemen, ez jugu beste punto klasiak ikasi momentuz, nik espero dut aurreago zerbait egingo dugula, minon, hola, jolasten hasteko punto bobo bakarra jakinta, bitu, ze gauza diferentiak indaitezken hemen, seituko nuke, bukaera arte, eta, bitu, hemen ja, ikusten zute, nola antzematen den, Gaina, hemen, gauza kuriosoa bilek, hau da, aurretik genuna, eta hor ikusten da, gorrilla nola sartu dugun. Mino, hemen, ez da ikusten. Hemen, raia argi ikusten da, hau izango litzake, alde ona. Mino, ni bufanda hola ikusi nahi badut, pues ez da ezer pasatzen. Eta guain adibidez, naranja, nik ez dut moztu naranja hemen dakat zintzilikan ikusten zute, hemen do, ez da ezer pasatzen. Borduan, guain naranja nahiko banu, bueltatu ingo nuke, berriz ere, bilek hartu, lehenengoa pasa, bilekin bigarrena, eta bilekin ingo nuke hirugarrena, eta hemendik aurrea naranjakin bakarrik segitzen dut. Bueno, pues, inditxut lau buelta gorrillakin. Aurretik inditxut 6 buelta naranjakin. Eta guain zehainaz. Bueno, guain zan dut, pues berriz ere naranja sartuko dut. Ta zemat ingo jut nik guain naranjakin, pues ez dakit zemat ingo juten. Igual politia gelditzen da, dakit nola zan, 6 naranja eta 4 gorrillana. 6 naranja eta 4 gorrillana. Hortako, zein berko nuke? Bueno, seituko nuke, bat indut, bigarrena iten ainaz, eta 6 arte, zeituko nuke naranjakin. Behin, 6 buelta bukatu dutela, zeingo nuke berriz ere gorrilla sartu, edo ez. Bakotxak aukeratzen du. Zer sartu nahi duen egia da hasieran, komeni izaten dela, erabakiren oztik, hola eta hola ingo dut. Eta horrei eutxi pixka bat, ikasten nahi gea. Bida, bukaerara iritsi naiz, ikusten zute, hemen berriz ere bilek hartuko nituzke ikusten zute gorrilla nola adon, hemen zintzilik, ez? Bueno, ingo nuke, bilek hartuko nituzke, pasa, beste hemen ere bilek, eta hemen ere gorrilla hartuko nuke.
Bueno, hemen, ikusten zute, oso disimulatu gelditzen da. Hau da interesatzen zaiguna, hemen bukaera rematia edau ondo gelditzen dela, ez? Eta orduan, bueno, ikusten zute, berriz ere naranja sartu dut. Zemat itxintxuten naranjakoa? 6, 4, 2, bueno, neonek ikusiko nuke, ez? Ta, hauxe da, gaurko beste bideo hontan, eakutsi nahi nizuena, ez da? Kolore diferentiakin sartu ditzazkegula guatu punto bobo bakarrik egiten nahi ga, nio punto bobok aukera asko ematen dizkiguta, jo, honekin, arron bufanda politia geldituko litzaiguke. Bale? Bueno, espero dut, gustatuko zitzaizuela, eta espero dut ere bai, aurreago beste bideon bat edo, egingo dugula. Ia gustatzen zaizkizuen, bale? Venga, musu badenai, aio!